batzutan atzea botaz, eta bestatzutan timbera jo eta punta de pistola esateana. Eta, bueno, hasiera hori pixkat, bastante txokantea ez, atxeloketa beha hasiera. Eta, de repente gauren esatzen zaituzte, pum, kriston jalea. Eta hoxe, abixatu ziguten atxeloketa ginela, eta aztezian, jo pixkataka, registrok eta bar. Atia bota zuen, zuzenean, gu etxen. Eta, bueno, konturatzeako hietik aljeki eta kuartoko atia irititzeako ja txakurra horren dukan, berabitatu, esposatu eta horra hasi izan infernua. Zorionez, horren beste gazte ginen, kointzitu ingenula asko komisarien eta, bueno, horren nauki denun aukera, momentu baten, inkluso zekiguna pixkat elkartrukatzeko eta horren teatu ginen pixkat. Sareka da nahiko zabala, hasi ginen zitzu ginen esaten eta zegoen erripi batetako jendea. Nire nintzen enteatu, 34 gazte ondela atxilotuta, audientzia nazionala nintzen. Ni komisarian neon bitarte, nenekin zan atxilotuak bilagonan bakarrikan jonden, ni bakarren nintzen atxilotua, eskualde mailan zuen atxilotua, ikustun bailan. Argazki bat atea zen ere atxiloketan El Paisen eta presioiteko erabilitzuten argazki baina eraberentzegun mapa bat aldamenen atxiloketak zenbat herritan izan zian eta barra, karo, jartzezun 34 gazte izan ginen atxilotuta, nungo, eta horren bitartez jakin nuen komisarien bintzaia neko zabala zala. Jartzezia eta seikoan nintzen, baina inungo zeikan gabe, inungo ardura ikadetziaten sartzen ez derrez, eta de repente, bezan aurre gaiatu, darek esatezian, ardura ikan dukan da, inundik inoa jakin gabe, de repente marlaska galdetu zian, da, suerte, ziru egun irauntzun infernua, eta ditzen kasu, Bai, hoxe gu nion telekomunikauta eta gu pasaginan irutxan datan batzuk irugarren egunen, bestatzu laugarren egun, beste bosgarren. Komunikazioa, gorra. Torturak, denoak iduze pasatzean komisariatan, torturatua izan nintzen, gutxinez, gorreak, postura jotzatu, oso momentu hor salduta sentitzen nintzen momentu ditan, beraien eskutan, ez dakiz izango izuen, entzuten dituzunak entzun da, ezken guain konprobatu itezu egia dira, eta oso beste hitzik ez da. Ze hosti egiten nik hemen, zer da hau, harrapatzen zaitue, komisariatik pasatzen zen, hiperdu guztia pasatzen zu, eta geroia berdin dizu, kartzela zoazen, o kalea zoazen. Kalea jute bat zeu, baina ja behin, komisariatik pasata esatezu, kartzela, kartzela. Baina ja gutxi ez, komisariakoa atzea utzi, eta hor da pixkat azken, han jartzen zaitue, txampiñoi bat zela, eta han azken bizi berdezu. Eta bizi berdezu, hango itur eta itutzezea, hango ordutegik. Etxoko lehenengo orduk edo izan zen bastante surrealista, gure kasu behintzat, guaten ez eta anekdota kontatu behin baino gehiotan, gure eta ginen audientzia zonaretik, sartu ziguten soton da asko gehienak ez ginen ezagutzen bertan, igual batzuk bai, baina izan zen pixkat, mozkorra ginen, bat ez uru kriston alegria, jendea ikasoite, jiji, jaja, besta eta azken zan poza ez, atatzen zen infernu batetik, eta espetxea zoaz ez, da surrealista esatezula, espetxen gaude, baina momentu hortan, boste egun horiek pasata, hostia. Guri pasatu ez zegune izan zen, audientzia nazionalen, komunikatu ziguen ja espetxera egin duan zela, ja bagenekin 36 etxilotu duen dela, osea 34 etxilotu barkatu. Gu ginen aurreneko 13ak, nire gune 13 pasatu ginen, eta konbentzituta egon den danok, sartuko zeudela kartzelaren komunikatuta oraindik. Azken finek, jende gehiago pasatzen zen, 5 egun zeuzkaten, osea horretik 2 egun gatziziak, nahi uste danak egin duela galdera berdina esan ziguten. Tensión incondicional comunicada. ¿Cómo? ¿Comunicada? Sí, de puta madre. Osea, gutxinez baten bat egin zite eukiko, Eta sekretaria behiratzen zidan en plan de baino. Osea, egitu zen esatea izan, gaur hemen dago eta bilarra hemen dago nahi. Egun dero pentsatzen, gaur hemen dago, bilarra hemen dago nahi. Egun bat aliatu zen, gaur hemen dago eta bilarra hemen dago. Egun bat aliatu zen, hori zatu, jopeti zen, urrungo hemen, egun dezen jo, pixkanaka, seinu berduzu ikin gabe. Familia gaizki, familia nola bezala. Genial. Gu etxen gainea justu labila telenago, anaia ertzainak akatu zuen, uztailak 31, Remi. Eta bueno, familiak gaizki, amak alere esatezun, izebak esatezian bisitan juntzan izeba, nire galdetu nion,
guraso nona zuen, zean beraiekin lehenago nintzen, baina ze esango ez duen. Eta esate zian, zure ama momentu dutan dago esateu, seme bateagatik ezin de burrukatu, baina beste semeagatik gutxienez burrukatzea. Osea, asko bat izan dena da, zer elkartasun egon da, herrin, nire familiantzako izan da oso importantea, osea, momentu gorrak ziren, baina, bueno, herritikan jaso duen elkartasun horrek lagundu die bastante egora honi aurriteko. Azkenen sortzen da, espetxea ez jakintasunak sortzen du, nola egongo da, zeinekin egongo da, zeiken atxukoa, ez da izan normala. Ni lagunak ere espetxeen dauzken eta lagunak atxilotu zituen beren jametxatzen nik. Ondo egoan da, zea, osea, nola dango bizitza eta ez jakintasun horrek azken beturra. Justu adibidez geha, bila estremo bakoitzekoak. Ni honitzen, xarekagatikan, aurrenetarikoa atera nintzen, eta beha berriz azkenekoa, praktikamente, nola gehiena ondana. Bai, onginan nita beste bineska, 22 hilabete, kasi 2 urte onginak, eta bueno, eta zigute justu berez preventibo zaudenen, aukizaitezketen 2 urte, gehi beste 2 urte prorrogatuta, eta justu 2 urteko prorroga horretan, epaiak eroak izun askatzea, hori beruztea. 8 hilabete pasa, eta pixkat emateu hor gehatzea da, baina beti daukazu atzian daukazu elbia esatean bezala, belarri atzian beti zehaz, oso daukazula pendientez, oso daukazula, eta horrek azkenean baldintzatzeizu da. Baldintzatzeizu etorkizuneko plana egitea, baldintzatzeizu momentu baten lana bilatzen jartzea, eta azkenean buruei gorrera inda, azkenean aurrea tiratzen duzu. Nik kaso 2 urte matzak kalen, da bueno, esan bezala, 2 urte hauetan, dituzu planak etorkizunako, eski aparte ez zekin ez zaliz izan montare paiketa, esatu, bueno, planak dituzu, eski lana bilatzeko ere esatezu, lana biletuko, baina gero gari paiketa torra galduko bat, ezakit zer, eta bueno, da pixka inpas bat esatezuna. Ezakit zurez gainea ze pasako da, hau da, ondo atatzen badena, pues oso ondo, bizitzak jarriko duke normal, baina eski bestela dena trukatizu, bizitza baldintza saietetzea ebitatzen, baina honek, inebitabilia da, beti buga etortzea, eta bueno, igual emendikan 6 urte barru dago barru norro, ze planik barrenik epikuzera ez. Bai, baina azkenian horrik berri izateana buruei gorrera egin, buruei gorrera egin, eta azkenen berai bilatzen ere. En nuestro caso, que es el Inchurre de Tolosa, bueno, este es un local que es arrendado, no es propio. La acusación va estrictamente contra el local. Entonces, bueno, yo soy un simple gestor que va a ir a Madrid a expresar o decir lo que me pregunte lo que tengo que decir o lo que yo pueda opinar. Y bueno, y no creo que la cosa pase de ahí. En nuestro caso, en nuestro local se abre muy pocas veces al año, no es un local activo diariamente ni semanalmente, ¿no? Se abre pues, en Iñautiriac, Navidad, San Juan y fiestas puntuales, ¿no? Simplemente para mantener el coste del local que se utiliza para otras actividades. El recintado puede guardar las cuentas, en nuestro caso no nos afecta porque no es propiedad, pero bueno, aquí sí, en otros lugares hay en otras casas. Valentzia da ongea Katalunian bertan, eta bueno, oso atxiken nuen da, azken finean hitzaldi ezberdinak eman diteu, Valentzian bat eta 3 eman diteu Bartzelonan bertan, eta bueno, jende aldetik hande oso jarren honetan, inkluso batzu iapad bastante kurioso izan zen, baina bueno, universidadeetan inkluso gazte talde bat, fine ekonomikoki laguntzeko konpromisoa hartu zuen, eta alde batetik Parlamentaru Nazionalei, Konsejo Europan zeuden Parlamentaru Nazionalei pixkatu gure esplikatzen da, bueno, bai pixkate konpromisoak eskatzen abertze egiten zakoaten, eta Bruselasen Europarlamentarekin berdin. Egi esan oso harrera hona izan dugu, jende desientekin bildu gara, azkenen uste da 17 parlamentari eta Europarlamentarekin bildu gara. Asko konprometitu dira pausoak ematea, baien ambiton, baina bai konprometitu dira gaia bertan lantzen saiatzea, eta batzuk bestelare hartu dute, inkluso begira lebe modun etortzeko konpromiso, eta egia oso harrera hona. Gure kontrabiltzen nahi dian pruebak, dia manifestazioak, dia ekitaldiak, dia zaizak, bere garaien inkluso gobernuak onartu zituenak, topaguneak eta bar legalak ziren, manifestazioa legalak ziren, eta erabiltzen nahi dia bere garaien behaiok onartutako pruebak, behaiok onartutako ekitaldik, gaur egun gure kontrako probak. Zela, eske hori esplikatezu eta esatezu. Ez dago ez dut, esan, jendeak atzezena.
echaría la mano al fuego que de los 110 administradores que estaremos en toda Euskal Herria, pues de los 110 pues seguiremos allí como a pasar un dolor de muelas, ¿no? O sea, sin más, con la molestia que supone, con el gasto que supone, pero no tiene nada que ver con los impulsados. Eta dakaun aurrekontua bi epaiketetan bidaiak, estantzia, denbora luzez izango dira kontutan hartuta, esatea ba, 1.000 milioi bat euro ingurun gabiltza baina. O sea, yo pienso de que lo que pretende el Estado español con este juicio es descabezar en principio a la izquierda de Sale y que tenga dificultades para expresar y mantener su labor política. Elkartasunetik konpromisora, hau da. Ja, elkartasuna ematen jende askok eman digu, baina ja eskatzena da elkartasunetik pauso bat aratago jutera konpromisora. Azken finean ere, gatazkatik konponbiderako zubi hori edo gurutzatzeko. Guia zubi gurutzatu dugu, konpromisoa dakau, konponbidean, esan ezagu, konponbidean zean gaudela, bidean, eta pixkat, Euskal Herriko gizartea, jendartea, eta mundu guztiai pixkat konpromisoak eskatzea, gatazkatikan konponbiderako saltoi ematen. Gatu horren bai epaiketak izango dako herri guztik apoio eman dirako eta herri guztik izan durako bali jazta honaino iritsi da. Ez dela, esan ezagun estatua auziperatuen aurka, ez dira, estatua herriaren aurka, Euskal Herriaren aurka, du nortikan ja, pausoi ematea, epaiketa hau jatuko baldin badia, gu bakigu ez gara aurrenak, baina nahi dugu azkenak izan.